Primeran C1. 32. Intsektuak jan. Jango altzen dituzkete intsektuak, xomorroak, kirkerrak edo kakalardoak. Gurean ezin dira saldu, baina bai Europako hainbat herrialdeetan, onartzen azkena Portugal izan da. Elikagaien mundu erakundeak dio, intsektuek, haragiak edota arrainak baino 2 aldiz bitamina gehiago dutela, gustua eta jakimina izan ezkero, Aloña Berazak ditu jakin beharrekoak. Ekialdeko herrialdeetan ohikoa da aspaldidanik eta gero eta gehiago dira intsektuak egunerokotasuneko elikagai gisara hartzen dituzten herrialdeak. Biztanleriaren hazkundea eta baliabide naturalen urritasuna hizpide hartuta. Elikagaien mundu erakundeak azaldu du intsektuen bitaminak onuragarriak direla gizakiarentzat, proteinak eta aminozidioak dituztelako. Bitxo Rodríguez dietista nutrizionista eta EHUko irakaslea da, eta iritzi du interesgarria dela intsektuak elikagai osagarritzat hartzea. Elikadura edo mantenugaien ikuspuntutik interesgarriak dirudite produktu osagarri bezala. Nik oso argi daukat. Norberaren aukera da, norberaren elikadura. Hau da, badaukagu beste intsektuak eman ditzaketen vitamina eta mineral eta proteina iturri batzuk, lekabeak esaterako. Ez nuke esango derrigorrez sartu beharko liratekenik, interesgarriak dira, dauzkagu beste alternatiba batzuk. Gainera, dieta orekatu batean intsektuak txertatzeko adibide batzuk ere eman ditu. Gozarian hartu liteke proteina iturri bezala, intsektuak gurinarekin edo, baina bururat ez ere bai, arratsalde erdia bilo bat hartan malin badugu, gazta batutan, txingurria edo bizartuta, gazta bokata bat, gazta hortan txingurriak edukita gurinen probatu ditut. Sigortuta, kilkerrak, txingurriak, fruitu lehor zapore zeukaten, karraskarriak ziren, kurioso. Proposamen horiek bera kalean luzatuta, era guztietako iritziak jaso ditugu. Keda, izugarrizko nazka ematen diatek. Goxua balin bado dena jatea. Segun nola prestatuta dauden, peritio bezala o pipa bezala igual jango nituzke. Probatzeagatik bai, ikusteko onako txarrak dauden. Piparrak jartze ditugun bezala, igual bitxon bat jarri beharko dugu zartaian. Batzuk bakarrik. Kakalardo bat enuke inoiz jango, baina kilker bat bai jango nitzake prest probatzeko. Ez, atzea maten hau. Enuke jango ez. Probatu nuen meinta ja nekua. Zan pipa txarro bat ez dela. Hala eta guztiz ere denek uste dute kosta egingo litzatekeela elikagai horiek gurean txertatzea. Gauza berri batekin astea beti kostatzea, baina nik uste denborakin integratuko zidala. Hemengoak nik uste ez nahi deutxuleta eta arraia, gauza goxuak. Kontutan hartu da, kanpoko jendiak igual ikuste gula, txiperoiak bere tintan jaten, ola, beltzak dianak, otripaki jaten da esate, jode, oinazka, no? Baina gero igual intsektu gauza iguala izango liazke, kenean da ohitura hartzia. Nola hartuko dunezak, baina probatu beharko zidan. Ziur nago, jaten badegu txakur bat okatu bat, ez genula gehiagin notatuko zapore aldaketa. Gehio dala, barrera mental bat. Badirudi intsektuak elikagai berriak izango direla aurrerantzean, dena den ikusi beharko da oraindik etorkizuneko jaki bihurtuko diren ala ez. Euskadi Irratian, eguraldia eta trafikoa. Errepidean ez da